Badakizue, eskuartin ja badakizue, eta eskuartin dekuzuen algune, amargarren edizinera ortengo, pero amargarren jaketiana. Bai, eta amargarren edizinera, aurten amarrote txitsu agonek, amarrote txitsu abarka antzerkitalik, beste talde askope euren urte duna dukiz aurten aurreko urtetan. Eta horrek nahi dozen, ba, Martin Ximenean jarrit, betzen dara herri bizitxe, baina herri bizitxe hau egin jarraitzen dugu. Martin dukegune da, nik usto eta altxortxo bat eta literaturia barrun uarte txikitxo bat. Zer duentzako algune, ba, da zeri bat hainbeste ez dagoena. Eta guk dukeu zuerti, ba, Martin Ximenean urtero lehiaketa antolatzie. Eta dauko baldi berin suertie, edo kasualidade ez dakit, azkenengo urtaretan nik aurkeztuten eta behintzen, irabazniek bixek emakumiek izen diela. Eta hon hori emoztuko da, eta azkenen urta eskun gizonen esparroek izen dinek, emoten dau, emakumiek bago izela, porkea, porkea. Irazlien deia dire, emeretzi lan aurkeztu zien. Igor eta biso dardar baten, bat ez behin, labertzen zelako. Ez dagoela, ez direla gertzen, epe bat egoten da, hilebete eta erdikoa iseri hilebete, eta oso lan bitzi. Azkenengo astera arte. Eta azkenien emberetzi, hau da, 2014 baino, bos lan gehiago aurkeztu zi. Eta hori oso importantia. Zer esan, saritu dugu lanai buruz, betiko atzo, gordoiko zuen horri buruz. Bueno, ba, epaimaien egon gara, Miren Agurmeabe, Eukene Herrera Ibaizabalak italetzeko editorie, eta hirurok. Da, hasieratik egin genuen aukeraketan, emberetzi lan horren artien geratu ziren bost, batez be bost, bueltaka. Eta bost horretatik, bakoitza bota gendu zen bost horretatik, gitxienez iruten bat gentozen. Eta, bueno, hori ez da izaten nahi nagoza. Hiru horretan hasi ginen bueltaka hori, baina, bueno, nahiko argiuen, ba, lehia gano, idatzi da ben lan hori, hori izala irabazi egin duzen, bueno, hasta bai da, eta bal, eta zerbait ibai, zerbait ikez eta bat, eta beran ageratu zen. Asko guztu biakun. Eta, bueno, ba, nor dan Leire Arano? Leire Arano Zumaiarra da, hemen da eskuman duko zuen neskau da. Ikasketa askotan murgilduta egon dana, eta gaur egun lanbidez itzultzaile da. Baina, bestien testuek euskarara ekarri ez gain, euskarara beste hizkuntza batzuetatik, ba, bueno, sormena be gogoko dau, eta orain dela pare bat urte, bera dinoen ez, bolada baten lanibarik egon zanien, ba, Zumaian egiten da Julen Azpeitia sariketara lantxo bat aurkeztu eban eta saria lortu. Orduan horrek pixkat postute eta indarra eman data, aspalditik Peru Abarka bildumaren bueno, ba, jarraitzailea edo sala aitortzen dau, eta pentsau gala, ba, gure lehiaketa honetara bere lanak aurkeztea. Eta zerbait izaritu bendun, orduan, betiko atzo, deitzen den lan hori? Bueno, ba, lan horretan, nik gaine gainetik esalduko dugu, gero berak esalduko da berako nahi dauen moduan, baina, bueno, usaritu bendu honi. Dalako pertsonaia bat oso berez izan, hasiera hasieratik harrapatzen zaituena, baina gainera zerbait deukena, bueno, ba, intriga edo olako jakiminek pizten da bena. Egitura biribile dauka lanak, eta oso ondo egituratute dago, eta egitura biribile hori doie pertsonaia horren egunaren gurpil horren barruan, edo? Idazkera aldetik nabarmendu genuen oso dotoria dela, ono oso ondo idatzitxe dagoela, esaldien erritmo ebe bai, eta hizkuntza hori, landua eta ederra darabilela Leirek lan horretan. Hitzekin jolasean aritzen da, eta irudi ederra sortzen ditu. Eta estilo baliabideape fina zirela. Sare baten alegoria moduko badago hor, eta hori bizitzarekin parekatzen da, eta hori bueno, ba oso gustoko izan genuen hiru epaimaiki dio. Bueno, ez dut askoz gehiago kontuko, ze hor duko zuen liburua, eta gero Leirek esanduko da, ba, beran nahi dabe moduen. Eta badakizue, gure sariketa hori dukela bigarren fase, ba, bigarren fase hori izaten da, lan nahi behin sarituta dagoenien, apirilean egiten dugu publiko, liburuaren nazioarteko egunarekin batera, eta lan hori zarean jartzen da, eta ilustratzaien txanda irekitzen da. Horretan be, Josunek izan da bera, bada altortxo bat, Peru Abarka, ze album ma izateaz gain, nagusientzat edo duentzat izateaz gain, hori da nahiko formato, bueno, barreztatzailea da. Ilustratzaien be, parte hartzen da be, baldintza jakin batzuetan, zarean dagoz jarreta, eta urte, hor bai, beste urte batzutan baino, bitxiago,
gitxago parte hartu dabe. 9 lan aurkeztu dira, ez da asko, baina behar bada zaritutako testua besta erresa. Erresa iaskoa besta, eta horrek urtekoa bez, baina baukan, igual, zaitasun berezi bat testu honek, eta ezin dugu testatu. Orduan, jarri zanean testua zarean jarri zan baldintza batekin. Itzultzaileentzako baldintza jakin batekin. Eta hori bete behar izan dabe. Bete, edo ez bete, baina guan. Epaimaian ilustratzaia da Borja Bujan egonda, eta iman endiola Ibezabal argitaletxeko ilustraile, ilustratzaile eta diseinatzaile grafikoa, eta da baninen. Ezen izen, bape beharra za, testu, bueno, ilustratzailearen lan horrek hautatzea. Kion ez da bai da nahiko lakoa, ba, bi irurekin ibili ginelako zalantzan. Azkenean bi lanekin gehien bat, baina, bueno, ba, aukeratu bendu Belen Lukasen lana. Eta Belen Lukas nor dan, bueno, Belenek ibilbide luzea dauka, ilustrazio munduan, hainbat saritan finalista egon da esate baterako Euskadi sarietako ilustratzaile sarian, umen hainbat ilustrazio tailer ematen ditu gaur egun, eta ibilbide luzea, eta estilo diferenteak jorratu izan ditu. Hemen jorratu da ben lana, berak esan dozku ordenagai usdekin da dagoela, baina berak esan duko da hori behobeto, eta ausartu genduen oso lana ausarta zalako, eta pertsonaia zentralarekin egoen gora bera hori, ezin dena dana kontau, ba berak oso ondo, ez dakit salbau da belako edo, oztoko hori. Testua detai askorekin aberaztu dau, oso lan biribila da bere proposamena, eta kolore, testura eta horriatek osatzeko moduan be, asko arraizgatu da belako. Pertsonaia nagusiak eta estenak inspiratzailea dira, eta testuak iradokitako interpretazioekin bat datoz. Baina, tristean zea edo nebilera, ez zer berezirik ez nortan, dara normaltzen joan, larian ondo, ni ondo, bueno ondo, le familian ondo, lagunekin ondo, baina ni triste neon, oso triste. Eta hori pentsatu nuen, aukera badaukat, itzultzaren naiz, baina gutu nago, eta hori pare bat aste dugu txienez jaiak zen. Eta jaiak du, itxean sartu nintzen, eta interneten ebilela edo, ez dakit zehazki, zarte zerren bile edo, tope egin nuen abesti batekin. Imanoren abesti bat da. Eta ez nahez ni baino oso Imanol zalea izan, Euskal Herrian izan ditu Imanolek ere gora berazko. Baina, bueno, abesti abentzun nuen, ez da musikalki bereziki bikaina, ez da etzuteko erraxa, baina hitza sartu zitzezkidan, kaskezorrian barru gaino. Entzun behin, eta berriro, eta berriro, eta berriro, berriro, berriro. Eta horrek sortu zuen, ikusten dut, gero testua. Eza, jakin unen gorelea irabazi nula testua, eta testorek irabazi zula, eta gero ba, izango zela ilustrazioko lehiak eta izango zela, pasaiatu nintzen nire ere pentsatzen, jo, ni nola emango nukea biruriz. Eta, bero oso txarra da izamarazte. Guai dira nire pertsona perfilez, lan nuan, egitu errabezela, oso txarra naiz. Baina bai zeiatu nintzen gutxen ez dutzean bai kolore batzuk. Eta hortan esan behar behar, ba, magikoa izan gala, ni koloreak ikusi nintun eta kolore hori etxeke bango dituzken. Akaso sorpresa hundi gena, izan da personajea. Eta ez dut ikusten, ez aberaz bat edo kortet bat, ez dut ikusten polita edo ikusia dan, ez dut ikusten zarra edo gaztia dan, eta batez ere ez dut ikusten ez gizon bat eta ez emakume bat. Eta hori da testuan, nire testuan beste garrantzi handia daukan beste zerbait. Eta azken denbora luzean nire bizitzan hartatzetako bat bihurtzen nahi dena. Gizon edo emakume izatean gutako bakoitzentzako daukan karga daukan. Zeiz droaren mugan ez denbora, paranoia beretuta ondo betzana. Aipatzen diu batik, sola sapalestu, ez zer ez zarekat.